Kaixo, ongi etorri deribatuen atal honetara. Bideo honetan deribatzen ikasiko dugu, hasieratik. 3 zatitan banatu dut. Oinarrizko deribatuak, gero katearen erregela ikusiko dugu, eta azkenik biderketak eta zatiketak. Goazen lehenengoarekin. Sarrerako bideoan ikusi genuen deribatuaren definizioa berez limite bat dela, H0 doanean. Baina guk ez dugu hori erabiliko. Guk arau batzuk erabiliko ditugu eta formulatxo batzuk ikasi beharko ditugu eta horrekin ja deribatuko dugu. Hauek dira ikasi behar diren formulak. Hauekin eta beste pare batekin jaia dena egin daiteke. Joango gara ikusten, bakoitzak zer esan nahi duen. Lehenengoak esaten du. I edo F isa edo I badakizue berdina dela. Berdin K denean bere deribatua dela 0. Hau da, konstante baten deribatua da 0. Baldin badaukagu I berdin 3 adibidez, I lehena izango da 0. Urrengoa, oso garrantzitsua. I berdin isa berrene daukagunean, hau da, berreketa bat daukagunean, I lehena izango da N bider isa gehien ber N-ken bat. Zer esan nahi du? Nola erabiliko dugu? Baldin badaukagu adibidez, isa ber lau, bere deribatua izango da laua aurrerantz. Ipiniko dugu lau isa eta orain lauken bat. Hau da, lau isa berriru. Hau gero ja zuzenean egingo dugu, jaitsi bera eta kendu bat. Gehiago, sinuren deribatua kosinu. Eta kosinuren deribatua minusinu. Hauek ikasi behar dira. Tangenteren deribatua, bi deribatu mota ditu. Batzuetan bat erabiliko dugu eta besteetan bestea, segun arabera. Lehenengoa da bat gehi tangente berbi isa. Edo bat zati kosinu berbi isa. Urrengoa, E berri isa esponentziala, bere deribatua da E berri isa, berdin geratzen da. Eta A berri isa daukagunean, A berri isa bider ln A. Hau da, adibidez, baldin badaukagu. 3 ber isa. Kontuz, hau ezin da egin berreketak bezala, isa jaitsi eta kemat. Ez, hau desberdina da. Egin behar duguna da. I lehena izango da berdin. Bera dagoen bezala, 3 berri isa, bider logaritmo nepertar oinarriarena, hau da, 3rena. Eta horrela geratuko da. Urrengoa, logaritmo nepertar isarena, oso garrantzitsua. Bere deribatua izango da bat zati isa. Beste edozein motatako logaritmo balin badaukagu, beste oinarri batean, deribatua izango da bat zati isa bider ln oinarriarena. Adibidez, logaritmo 3 oinarrian isarena. Bere deribatua izango da bat zati isa, baina bean bider ln oinarriarena berriro dela 3. Urrengoa erroa. Erro isa daukagunean. Erro isaren deribatua beste erabatera egin daiteke, baina hobe da formula bikasi eta listo. Izango da bat zati bi erro isa. Eta azkenik arko tangente ipini dut, arko tangenteren deribatua da bat zati bat gehi isa berbi. Daude ere arko sinu eta arko kosinu, baina, formula ikasi eta egongo zen. Orduan, adibideak. Adibidez, konstante bat baldin badaukagu biderkatzen. I berdin 3 isa ber lau. Biderkatzen dagoenez hor geratuko da. I lehena izango da 3 bider eta deribatuko dugu isa ber lau. Izango zela lau isa ber 3. Hau da, geratuko zaigu I berdin 3 bider lau 12 isa ber 3. Eta egongo zen. Gero, batuketak eta kenketak zuzenean deribatzen dira. Arazorik gabe, hau da, baldin badaukagu polinomio luze bat. 2 isa ber 3, ken lau isa ber 2, gehi 3 isa, ken bat. Bere deribatua izango da. 3 bider 2, 6 isa ber 2, ken 8 isa, eta 2 ken bat ber bat, ez dugu ipiniko, gehi 3. Eta minus baten deribatua 0. 3 hau, 3 isaren deribatua isa da, isa ber bat bezala. Orduan jaitsiko da bera, eta bat ken bat 0 geratuko zaigu. Beraz, isa ber 0 bat izango zen, orduan horrela geratzen da. Hau da, beti maila bat jaisten goaz, deribatzen goazenean. 3tik bira, 2tik batera, eta isa daukagunean joan egiten da. Eta horrela geratzen zaigu.
Gero, batzuetan daukagunean adibidez, I berdin bat zati isa berbi. Hau deribatzeko, zatiketa bezala egin daiteke, baina, gero ikusiko dugu aurrerago, baina beste era batera berreketa bezala ere ipini daiteke. Hau da, gogoratzen baldin baduzue, berreketen propietateak bat zati isa berbi da berdin isa ber minus bi. Berreketak behean daudenean, gora igotzen dira minus berretzailearekin. Orduan hau ja deribatu dezakegu. Geratuko zaigu. I lehena berdin. Minus bi jetxiko da bera, minus bi isa ber minus biken bat. Kontuz honekin, hau da, minus bi isa ber minus iru. Eta deribatuta ja badago, baina, konponduko dugu, eta egingo dugu, lehen hemendiko nahigo bat badugu, orain minusa behera joango zaigu, minus berretzailea, ez aurreko minusa. Orduan, minus bi geratuko zaigu hor, eta jaitsiko dugu hau, isa ber, iru behean bezala. Eta ordea, edukiko genuke, behean dagoenean. Ikusiko dugu ere, beste erroak adibidez. Baldin badaukagu, erro, iru, isarena. Ipiniko dugu berreketa moduan. Berreketa moduan, hau izango zen, ber bat nola den, gogoratu da bat zati indizea. Bat zati iru. Eta ordea konpondu egin dugu, oraindik ez dugu deribatu. Orain deribatuko dugu. I lehena berdin, berretzailea bera, bat iruren, isa ber, eta orain egin behar dugu bat iruren, ken bat. Gogoratu bat iruren ken bat egiteko, kalkulagailua hartu, edo MKT egin behar da, iru zati iru bat, ken iru zati bat iru, hau da, ematen digu minus bi eren. Geratzen zaigu, bat zati iru, isa ber, minus bi eren. Baina orain, hau ere, ez dago oso ondo. Konpondu egin behar dugu berriro. Eta hau konpontzeko, dauzka bi gauzak, berretzaile minusa eta gainera zatiketa. Orduan, joango da bera, piniko dugu zatiketa bat, iru hau hemen dagoen lekuan, eta isa ber minus bi eren, bera joango da, eta berriro, izango da, erro iru indizea, isa ber birena. Eta goian batu, geratuko zaigu. Bai? Honekin ja, ia hasierako oinarrizko deribatuak edukiko genituzke. Bai, beste edozein ipintzen baldin badigute, adibidez. I berdin, sinu isa, gehi eber isa. Zan dugu, batuketak, hori, ari gara egiten, arazorik gabe, sinuren deribatua kosinu. Eta eber izaren deribatua, eber isa. Eta jazta, egongo zen. Eta horrela guztiak. Baina orain ikusiko dugu hurrengo kasua, ja izaren orde zerbait zailagoa dagoenean. Katearen erregela ikusiko dugu. Zer gertatzen da, adibidez baldin badaukagu, I berdin sinu isak arratuken iru. Ja ez daukagu bakarrik isa, daukagu isaren funtzio bat barruan. Hemen katearen erregela erabili behar da. Egingo duguna da, I lehena izango da berdin. Sinuren deribatua. Sinuren deribatua kosinu. Ipiniko dugu kosinu eta guztia dagoen bezala. Kosinu izakarratuken irurena, baina hemen ez dugu amaitu. Orain egin behar dugu bider barrukoaren deribatua. Eta barrukoaren deribatua, ja sinurekin ahaztu, da bi isa ken 0. Bi isa. Eta ja badago. Beste adibide bat. Logaritmo nepertar, iru isa berbi ken bi isa. Deribatua izango da. Logaritmoren deribatua da bat zati isa. Baina logaritmo isarena. Gu baldin badukagu logaritmo iru izakarratu ken bi isarena, gure deribatua izango da bat zati guztia, iru izakarratu ken bi isa daukagun bezala, eta gero egin beharko dugu bider barrukoaren deribatua. Dela, 6 isa ken bi, gogoratu. Eta hau egin dezakeguna da, biderketa hau da zati bat bezala, ordan hau hori ipini dezakegu. Goian deribatua, eta bean funtzioa. Hori da lnren deribatua. Goian deribatua eta bean funtzioa.
Adibidez, erro bat baldin badaukagu. Daukagu erro, izakarratu, kenbi iza. Deribatua izango da. Erroaren deribatua daukagu hemen. Izango da bat, zati, bi, eta erro guztia daukagun bezala. Izakarratu, kenbi iza. Eta gero, bider barrukoaren deribatua. Dela, bi iza, kenbi. Eta hemen ere egin dezakeguna da, goian ipini, goian bi iza, kenbi, zati, daukaguna, bi erro izakarratu kenbi iza. Eta horrela guztiak, beti kanpotik barrurantz. Ikusiko dugu, zailagoa. I berdin, zinu, berriru, bi iza berbi, keniru izarena. Zinu, berriru. Zer esan nahi du honek? Zinu berriru, da idazteko era bat. Orduan, ipiniko dugu, horrek esan nahi du dela, zinu, daukagunarena, bi izakarratu, keniru iza, berriru hau kanpoan. Hau idazteko era bada. Orduan, lehenengo konpondu egingo dugu. Eta horrela hobeto ikusten dugu. Zergatik, orain joango garelako kanpotik barrurantz. Hau da, lehenengo berriru hau deribatuko dugu, gero zinu eta gero barrukoa. Lehena izango da, berriruren deribatua. Jaisten dugu hiru bera eta guztia dagoen bezala berbi geratuko zaigu. Baina orain jartzen dugu, bider. Eta orain, hiru ja, hau egin dugu ja. Zinu dator orain. Zinuren deribatua, kosinu. Kosinu guztia dagoen bezala. Eta ja, bakarri falta zaigu, bider barrukoa. Lau iza, parentesi artean, lau iza, ken, hiru. Eta hemen, ez dago gauza hundirik egiteko, hau agian aurrera pasatu daiteke, baina horrela ere egongo zen. Eta hemen amaitutzat ematen dugu katearen erregela. Orain biderketak eta zatiketa falta dira. Goazen. Azkenik, biderketak eta zatiketak ikusiko ditugu. Oso garrantzitsuak dira. Bi formula dituzte. Biderketa daukagunean, u bider ube bi funtzio desberdin, bere deribatua izango da. U lehena bider ube, gehi u bider ube lehena. Hau da, lehenengoa deribatuta eta bigarna dagoen bezala, gehi lehenengoa dagoen bezala, bider bigarnaren deribatua. Adibide bat ikusiko dugu, zatiketekin hasi aurretik. Baldima daukagu, adibidez, izakarratuken bi, bider zinu iza. Hemen daukagu u, eta hemen daukagu ube. Orduan, deribatua izango da. Lehenengoa deribatuta. Bi iza, ken zero. Dugu zero ipiniko. Bider, bigarna dagoen bezala. Eta orain, gehi, lehenengoa dagoen bezala, beti parentesi artean, bider, bigarnaren deribatua. Eta zinuren deribatua, kosinu. Eta ja, edukiko genuke. Beste adibide bat. Baldima daukagu ber bi iza, bider kosinu iza. U eta ube. Orduan, lehenengoa deribatuta. Kontuz honekin. Eber bi izaren deribatua, ez da eber iza bakarrik, da eber bi iza. Orduan, hemen gainera katearen erregela erabili behar dugu. Hau da, eber bi izaren deribatua izango da. Eber bi iza, bider goikoaren deribatua. Bider bi. Bi hau hemen egongo da. Ez berretzailean, bider hemen. Hau izango zen u prima, u lehena. Eta orain, bider bigarrena deribatu gabe, kosinu, gehi lehenengoa deribatu gabe, bider bigarrenaren deribatua. Bider kosinuren deribatua dela minusinu. Hor edukiko genuke. Orduan, kontuz katearen erregela dagoenean eta biderketa pizkat zailtzen delako. Zatiketak. Zatiketak antzeko formula da. Zatiketa bat emantungo digu. Goikoa deribatuta, bider bekoa deribatu gabe, ken goikoa dagoen bezala, bider bekoaren deribatua, guztia, zati, bekoa berbi.
ikusiko dugu adibide bat praktikan ipintzeko. Adibidez, izakarratu, ken hiru iza, zati, bi iza gehi hiru. Bueno, hemengo parentesi hau soberan dago. Berdin da, baina bueno. Hau da gure funtzioa. Orduan, egin behar duguna da. Goikoa deribatuta. Goikoaren deribatua da, bi iza, ken hiru. Parentesi artean. Bider, bekoa dagoen bezala. Bi iza gehi hiru. Kasualitatez, nahiko antzekoak geratu dira. Ken, goikoa dagoen bezala, izakarratu, ken hiru iza, bider bekoaren deribatua. Dela bakarrik, bi. Bider, bi. Eta ez ahaztu, guztia, zati, bekoa berbi. Zati, bi iza gehi hiru, berbi. Hemen eragiketak egingo ditugu, baina goian bakarrik. Behan ez ditugu egingo, ez duelako merezi, baina egitekotan identitate nabarmena da. Hau izango zen, akarratu, gehi bekarratu, gehi bi abe. Baina, bueno, ez dugu egingo, bakarrik goian egingo ditugu, hor bai, guztia guztiekin, bider bi iza bider hiru, eta bi iza bider bi iza, lau iza berbi, gehi zei iza, ken zei iza, ken bederatzi. Bueno, hemen ere, kasualitatez, identitate nabarmen bat atera zaigu, baina, bueno, ez baldin baduzue gogoratzen, egin horrela nik egin dudan bezala. Eta gero, ken eta kontuz honekin, minus hau oso garrantzitsua da. Datorren guztiari zeinuz aldatzen diolako, eta askotan ahaztu egiten zaizue. Orduan, kontuz, biderketa egingo dugu, bi bider izakarratu eta bi bider minus hiru iza, baina minusak aldatu egiten ditu zeinuak. Bi bider izakarratu, bi izakarratu, minusarekin, minus bi izakarratu. Eta bi bider minus hiru iza, minus 6 iza, minusarekin plus. Vale? Kontuz minus horrekin, eta gainera hemen biderketa handiagoa baldin badago, zatika egin, eta guztiari gero zeinua aldatu. Eta hau, zati bekoa berbi dagoen bezala. Eta orain ja eragiketak egin, lau izakarratu, bi izakarratu, zei iza geratzen da, ken bederatzi, zati bekoa berbi dagoen bezala. Eta hemen ja egongo zen gure zatiketa eginda. Kontuz hemen ere, aurreko pasu honetan, bi iza gehi hiru eta bi iza gehi hiru jende asko kendu egiten ditu. Simplifikatu egingo dut. Ezin da, zergatik kenketa badagoelako gero. Orduan, ezin da simplifikatu hemen. Hau horrela geratu behar da eta eragiketak guztiak egin. Eta hemen ja edukiko genuke gure deribatua. Eta honekin ja amaitu ditugu ja deribatu guztiak. Ikusi ditugu oinarrizkoak, formulak ikasi behar dira, eta gero ja formula horiekin, katearen erregela erabiliz, eta biderketa eta zatiketaren formulak erabiliz, guztiak egin daitezke. Así que orain ja zuen lana da. Badakizue, asko ikasi. Gero arte, agur!